Eguaren denoi, eskerrik asko, Bitorien gatikan, nire partez horienak, Mikeli, alkate izateatikan. Uste azalpen batzuk digula, gure bozkatzaileei, asko izan dira, bertiren 24, eta gure arrazoia da, ez denuela nahi, alkatetza, udaletxe honetan, ordezkaritza duten bi alderdien azpijoko edo sasijokoan sartu, eta euren interes, asmo, susmo, helburu dantza horretan sartu. Eta horregatik egin digu uko gure hautagaitza aurkezteari. Pixkat errespetuz gure hautesei. Hori, horrengo gauza, azaldu nahi diguna, honetako bilduko bozkatzaileei. Bigarrenez, guk ere, zorionak eman, gure bozkatzaileei, asko izan direlako, 924, eta programan esan dugun bezala, guk gardentasuna, zintzotasuna eta hormitaren alde lan egiteko borondatea daukagu, humiltasunez. Nahi dutenekin, haien ondoan gobea, eta gure borondatea da, gauzak akordioz egitea eta hormita horrela ateratzea, alegeta jendeginaren babesarekin. Diskurtso orokarrere daudenez, esan pozez gainek gaudela, ardura oso zartzen dugula gure mandatua prest, gauzak ondo egiteko, nahi eta oposizioan egon, eta zuek, herritarrek eman duguzen babes hori, gauzatzen saiatuko gara. Euskal Herriko egoera begira, gure helburua hildu bezala, izango da egoera demokratiko bat lortzea, eta horrek begira lan egin. Horregatik, rekalkatzen dugu, bereziki, bortxe adierazpen oro, behin betikoz eta batintzak gabe desagertu den eskatzen dugula. Eta horrekin batera, mehatxuak, presioak, jazarpenak, atxiloketak eta torturak ere. Eta honekin lotuta bukatzeko, agur berezi batzuk emanen dituzke, hilaren 27an urrentako herritar bat, Amaia Esnalden, horretako epaiketa hasiko da, gure ustez juizio politiko batenagatik, bi urnietar daude espetxean, Olatezak eta ateresatu da baita ere arrazoi politikoengatik eta bukatzeko. Gure zerren ategoen pertsona baten aita hilda, astuntan, Mari Carmen Esteaserenen aita hilda, Valentin, eta Mari Carmeni gure interesatari berena, eta eskerrik asko egin.